biko zantzarete parte hartu dezuenak, esan bezala, sekula baino idazlan gehiago, 57, eta hemen ere atzeko aurrera hasiko gara. Eta hemen bai, gai libre zanez, sari jasotzen duzuenen, bakoitzari eskatzeko diot, azaldu ezala pixkat, nondik okurritu zitzaion idazlan hori, o gai hori, edo bestelakoa, bale? Orduan, hirugarren saritik hasita, kasuntan 55 euroko txeke bat edo truken emateko bale bat, Goiatz Gorostiza. Honek Goiatzek Galtzerdiaren abentura. Jarri dio izena bere idazlanari, eta zakik galdetuko nioke, zergatik edo nolatan idatzi zen duen hau edo gai hau edo... Bueno, aurreko urtean eukin un idea eta ez ziten denboraik eman presentatzeko idazlana eta urtean bukatuet eta hortik. Biztati da gindako, orduan, beharko hona izan. Venga, txalo gero bat. Esango Goiatze Oiangure institutukoa dela. Eta bigarren sari ere, Oiangureneko batentzat izan da, kasu honetan 70 euroko bale bat izango duzain, eta hori jasotzea, etor da gire mesedez, Ageda Aizpuru. Kasu honetan, Agedak saltzen ez diren txapinak. Hori da, jarri dion izenburue bere lanari, ez dakit, zergatik edo... Ez dakit. Txapinak Tolosa nola esatea, zapatilla eta gero balon batek eman ziten idea egiteko, eta hola. Jazta, idea etorri eta jarri idazten eta jazta. Etorkitzuneko gure idazten. Amaitzeko, lehenengo sarie jakintza ikastola da, 80 euroko bale bat, rupia duen bale bat, balia duen bale bat, eta Garazi Arañarentzat. Garaziko baino beto jarri inglesez, Miracle Drag, dako zerbait? Sendagai miragarria, baztakit ba. Egon zen, denbora asko nagofonika. Laur. Pentsatzen eta oso luzek etortzen zitzaizkiten gaiek eta gura hor zitzaiten hori eta idatzen zitzaizkiten. Eta zeri buruzkoa da, edo? Bada, ama bat lana galdu eta depresio sartzen dela eta bere umek laguntzen dio ateratzen depresioetatik. Oso ondo, txalo ero bat. Bueno, honen beste ez orduan 2009 daukionez amaitutzat emango dugu sari banaketa. Esan AEK-aren asmoa behintzen badala, hurrengo urtean zuekin elkarlanen jarraitzekoa. Eta beste gabe, komunikabideak hemen zait ditugunez, saritu azteraten guztik urreratu honea eta gazti bat atako dugu.